Egunon eta ongi etorri entzuleo kezertan hasi aurretik galdera bat daukat. Amaitu dira Realaren inguruko ospakizunak. Ez da ezer pertsonala, Da, kontua da inguruan badaitu dara lagunak dagoeneko kejaka dabiltzanak. Nerako keja daukago egizuna. Ba ez dakit. Esango nuke oraindik ospakizunari zertxo bait kolpetxo batzu behintzak geratzen zezkiola. Geratuko zaio ospakizunari uneak. Atzo unkigarriak izan ziren asko eta horien artean ziurrenik Rino Matarazzo zalegoari euskaraz aritu zitzaionekoa. Saiatuko naiz, hau euskaraz egiten, beraz barkamena eskatzen dut. Egingo ditudan akatzengatik. Zein hasiera zoragarria elkarrekin egiten ari garen bide honetan. Eta sentitzen dut hau hasiera besterik ez dela. Zuen laguntzarekin jokalariek gauza handi asko lor ditzakete. Zuen esker ona sentitzen dugu, baina gaur gukara zuei eskerrak amateko eguna. Uste dut Realaren atzoko ospakizunetan, Realak bigarren txapel bat jantzi zuela, ia ehuneko ehuna bera euskaraz osatutako ospakizun ekitaldi ofizial batean. Mataratzok soilik ez jokalariak ere halaxe egin zuten. Eta batzuk gaua ere luzatu zuten ospakizunetan. Xabi Arrieta kontatuko digu ea hainbeste luzatu zen une hau bizitzeko gaueko 12:00 eta bulebarretik Mataratzori kantuan hainbat zale. Realak kopa ekarri du eta Realak euskarari eman dio merezi duen tokia eta hori futbolak sor ditzaken kontraesan eskertzekoa da. Zalantzari gabe eta aurrekari bat ere ezarri du. Izan ere duela 2 urte Atletiken kopa garaipenaren ospakizunetan honen inguruko kritikak ere izan ziren. Gaztelera erabat nagusi izan zen eta eskerrak Asier Villalibrek mikro hartu eta gure hizkuntzari lekua egin zion orduan. Opa, arratsaldon hori. Bueno, ez dutxu nahi txapasko sartu, así que lehenotari behin eskerrik askoan hori torti gaitik. Eta bigarren, hainbeste jente zauz hemen, hainbeste gazte, betizetan dabe guk influentziasko eko gula, así que gutxut esan ezaztuteko inoiz Atletiken oinarri garrantzitsunetariko bat, eta hori euskeri dela. 2 urte igaro dira, Villalibreren momentu hartatik eta jakin badakit klubean aztoramenduare sortu zuela honek, antza denez, Villalibrek evidentzian utzi zuelako euskararen gabezia eura. Arazoa etzen Villalibre izango. Eluke behar, baina badakizu zapalkuntza historikoan bizi den hizkuntza bati dena zaiola etxai. Zapalkuntza ipatu duzuela, emakume indartsu bat eta mota askotako zapalkuntzak jasan zituena ekarriko dugu gure efemeridetara. Gaurko egunez jaio baitzen Nina Simone ondia. Nina Simone jaiotza izenez Eunice Kathleen Waymon, trion estatu batuar abeslari, konpositore, piano jotzaile eta giza eskubiden aldeko aktivista izan zen. 12 urte zituela jendaurrean piano errezitaldi batean egin zuen debuta. A life that's full. I've traveled each and every highway and more, much more than this. I did it my way. Yes, regrets. I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do.
Bere gurasoak lehen lerroan eseri ziren bera ikusteko eta mugitzera behartuak izan ziren publikoko beste pertsona zuri batzuek euren tokiak hartzitzaten. Baina bere gurasoak lehen lerroetara itzuli arte jotzeari uko egin zion Simonek eta hala izatea lortu zuen. Horrelako bizipenen ondorioz urte batzuk geroago eskubide zibilen aldeko mugimenduan parte aktiboa izan zen. Bere esaldi gogoangarrienen artean, freedom is no fear ure dago, askatasuna beldur ezaren parean definitzen du, askatasuna beldurrik ez izatea da, existentzia eta espazioa okupatzea beldurrik gabe. I'll tell you what freedom is to me, no fear. I mean, really, no fear. If I could have that half of my life, no fear. Lots of children have no fear. That's the closest way, that's the only way I can describe it. That's not all of it, but it is something to really, really feel. Beldur eta violentzia ezberdinek zeharkatu zuten Simoneren gorputza urtetan. Emakumea, beltza eta bisexualitatea ezkutatu ez zuena. 2003an hil zenerako Nina Simonek munduan aldaketa txikiak ikusteko aukera izan zuen. 2001an herbehereak izan ziren homosexualen arteko ezkontzak legalizatu zituen lehen herrialdea. Bada, gaurko egunez, 2025an Espainiar estatuak legez onartu zuen sexu bereko pertsonen arteko ezkontza. Mugarria izan zen Hego Euskal Herriko LGTB komunitatearentzat, legeak berak adopzioa eta beste emat eskubide bermatzen zituelako. Horleku bat dut bizkarrean, doana munduaren kontrakarrean. Imaginatu zaitut arnazkantuka. Aipatu dugun lege hura Zapatero gauzatu zuen, baina handik Pedro Sánchez egungo presidentearen girora ark lortu nahi duen beste mugarri batera egingo dugu salto. Giza eskubideen defentsan begiradak gaur Luxemburgon baitira. Sánchezek berak Europar Batasunera darama Israelekin akordioa bertan bera uzteko eskaera. Espainiar estatuarekin batera Eslovenia eta Irlanda dira aldarrikapen hau gauzatzeko dutenak. Aizue, Espainiar presidente sozialistak mai gainera ekartzen jarraituz, Felipe Gonzálezen karta botako dut mai gainera. Ara. Mr. Rixa? Zeharka, baina bai, bera ere gaur protagonista. Giza eskubideen inguruan ariko gara gaurko saioan eta Lander Garroren Lutxi eta Zuhaitza dokumentalaz ariko gara zuzendariarekin. Lutxi Urigoitia protagonista, 1987, Guardia Zibilak erail eta prozesu judizial eta politiko nahasgarri baten erdigunean kokatuko gaitu pelikulak, Gal eta Espainiako gobernuaren estatu terrorismoaren garai ilunenetan. Datorren asteartean estreinatuko du Garrok filmak, Donostiako giza eskubideen zinemaldian. Baina ez da Lander Garro gaur izango dugun protagonista bakarra, hain zuzen ere Leire Berasaluze Euskal Herriko Unibertsitateko Gipuzkoako kampuseko idazkari akademikoa gurean izango da, EHUP edo EUP jaiaren inguruan aritzeko. Eta itsasora ere joko dugu San Juan Baleontziaren lexikoaren inguruan egin den hiztegian Iker Etxebesteren laguntzaz murgiltzeko. Herria txikota. Adi, Xabi Arrietak Realaren garaipenaren ajea gainditu eta Simpsonen inguruan hitz egin nahi omen digu. Bueno, aizue, azterketa jarri ere jarriko omen digu, baina bagoaz aurrera entzuleo kapirilak 21 ditu gaur, eta asteartea da ongitorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxear begoz, non? Baita zuei ere.
Eta zuekin Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon, bai. Eta zuekin Xabi Arrieta González, egunon, Xabi. Egunon. Hau nahiko txukun dauka entzulio, nik usteatzo txukun retiratu zela. Aito, etxera, atzo goiz. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1167 du. Apirilak 21 goizak 10:18 minutu. Eta gu hemen 4 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongitorri bai, naiz irratian zarete. Bigarren kafean. Goizeko 10:19 minutu eta gaurkoa abiatzeko moduan ere bagara entzuleok eta arrankatu baina behar bezala arrankatu beharko dugu. Zigarro baten kea, momentua unea, mikrofonoari entzen dion kablea, metodo xumea, gaztea umea, abesti oro jailetzen den zendutako elea, belearen pose beltza, esferaren ertza, lidertzarik gabe mugitzen den marea, errimen betiki besoen etxea, zure izen eta bizen gizenen amaitzea. Naizela hemen ezi, min bizi txiki baino bizi bat izaki rapetik ikasi ta rimatzen hasi naizen edo zein naizela ni da naizta hizkuntzaren laguntza zaurkitu dedan nere funtsa. Maite dutekin abiatuko dugu gaurkoa eta Julen Goiketxo Arbegozo zuri dagokizu lehen maite duta kontatzen. Ni hasiko naiz orduan. Begira, nire gaurko maite dutak izen eta bizenak ditu. Larun batean, ondo asko dakizuen bezala, Reala kopa irabazi zuen, eta kopa irabazi zuen horretan, ni nire realzale bezala postu nintzen, dena esaten hasita, eta pertsona etortze dizkizu burura ez, eta hoietako bat izan zen, Maitane Urbieta, kirol kazetaria, urteak dira, Maitane ezagutzen dudala, elkarrekin lan egiteko aukera ere izan genuen duela urte mordoska bat, eta orduan ere jada Maitane bazen, Realak galtzen baldin bazuen, aldatzen zitzaion hoietakoa, urteak igaro dira, eta urtea daramatza Maitanek ere, Realaren partida kontatzen, Euskadi irratian, eta larun batean, sareetan ere ikusi genuen, azken penalti horren jaurtiketaren ostean, Maitanek zuen emozioa, Maitanek zuen poza, Maitanek transmititzen zuen hori guztia, eta nik uste dut, egiten ari den ibilbidean aitortza moduko bat ere izan dela, Realaren garaipen hau, kopa garaipen hau, uste dut Maitane oso maskulinoa izan den eta esango nuken den kirol kazetaritzan eta are gehiago kirol kazetaritzaren barruan futbol mundu horretan bere bidea egiten ari den kazetari bat dela, zailtasun asko gainditu behar izan dituen kazetaria bere ibilbidean, gogoan dut, 2019an Realak emakumezko taldeak kopa irabazi zuenean ere, bantxe zela Maitane, aitzindari itzate hartu ote daiteken, duela aste batzuk inigo aipatzen genuen ez, Euskal Herriko itzulen ere Arritxu Iribar berari egin zitzaiola aitortza hori, Arritxu ere aitzindari izan da Euskal kirol kazetaritzan, emakumezkoai dagokienean, eta uste du, larun bateko Realaren titulu hori ere badela nolabait, Maitane Urbietaren lanari aitortza bat egiteko modua, eta mendik behon deiola Maitaneri, eta jarrai dezala, urte askoan, Realaz, kirolaz, eta bizitzaz gozatzen. Bizitzan horrena bailizan, lirika magistralak musika bide, itzalak itzala bizina iderrinde, eta aritik tiraka, kantak biraka, busaren abusaren. Eneko Iturbe, zein da zure maite duta? Bira, nire maite duta lotuta dago pasaren ozialan,
gonbidatua izan itzen Tabakalerara film saio bat ikustera, eta film saio hori izan zen Joyesen omenezko saio bat, ezta? Eta bertan ikusi genitun Lur Olaizolaren 3. kuadernoa, labur metraia eta Elena Tabernaren Joyes filma. Eta nire maite duta da, gustatze zaidala horrelako filmak eta horrelako esango dugu historiak entzutea, ze gu, nire generazioak era, lehenengo generazioa esango dugu, eta garaian jaio ginena, baina eta bizitu ez genuen generazioa garela. Gu izan ginela, nik etaka armak utzi zituenean nik 7 urte nituen, beraz, nik ere ez dakit asko eta nik ez dut bizi hori. Eta niri noski interesatzen zait, eta askotan baita ere, toki askotan galdetu izan degunean zer da eta edo zer da, zer gertatu zen edo zergatik existitzen da edo beste edo zer galdera eginda, askotan saiatzen zirela, helduak eta guretzako bai izan da pixkat orain arte tabu bat esango nuke, eta guk ere hori eskubidea daukagu gure historia jakiteko eta ze duela gutxi arte ze gertatu den jakiteko. Eta horregatik nire maite duta hori, gure historiaren beste zatitxo bat ikasi dudalako. Zalantzarik gabe eta uste dute eskubidea bakarrik ez, beharra ere badagoela, nolabait hau ezagutzeko eta gure gatazkak dituen erpin mordoarekin erresa litzateke ez, nolabait beste alde batera begira edo aritzeko joera hori. Uste dut izan dela, neurri batean, uste dut horrek ere izan duela, islada zuek bizi izan duzuen joera musikaletan, etaren amaiera osteko pixkate harinkeriarako izan zen joera musikal horretan, eta bestein bat gaietan, eta uste dut oso garrantzitsua dela. Bide batez, 3. kuadernoa ikusi zenuen? Bai, hori da. Lan ederra, Bai, egia da. Oso gustoko dute Lur Olaizolaren film labur hori. Bai, oso xumea, baina, ez dakit niri baita gustatu zitzaidan, Eta gero egon zen bi zuzendarien arteko hitzaldi moduko bat. Eta bordun, niri gustatu zitzaidan. Zalantzari gabe. Aizue, maite dut gehiago dauzkagu, eta nik nerea kontatuko dizuet, zen nahi dut Xabik berea azkenerako utzi eta realaren inguruan hitz egitea. Ez dakit maite dut aden, maite dut eza, baina bada uste dut horako felizidade egoera bat, asteburuetan pasa zaizkit bi egoera. Batean gainera Julen Goikotxea urduritu nuen, eta da, ostiralean jo genuen esan ezinekin Bastero kulturgunean, Andoainen, eta Antxe Sara Zurza eta esan ezin ginen jotzen, Julen eta biok esan ezinekin jotzen, eta kontzertu aurretik ni atera nintzen, garagardo bat hartzera, han topatu nituen gainera Garako erredakzioko kultura saieko hainbat lagun, eta Antxe aritu ginen, eta topatu nuen jendea kontzertura sartzen da. Ez alde jotzen, eta, nik pixket borrometan eda beragerikoa, hemen balin manago ere joko dudala, ez? Ez, gaur jai, daztak izeta. Beste batek galdetu zen da, gaur ez aldezu jotzen da. Nola sondu lertzen, lasai, Claro, kontzertua 7 herrietan zan, galdera hauek 7 eta 25 minutu inguruan gertatzen ari ziren, eta nire buruan kontzertua arratsaldeko 8 zen. Beraz, Antxe negoen, tabernan, arian ekabiorekin izketan ari nintzen gainera, dena kontatzen hasita, eta ark ere etzuen, trazarik hartu nik kontzertua jo behar nuenik. Normala den bezala, ikusten zidan erlajatu xamar, eta lako batean iritsi ziren, Valentzian kontzertu bat jo genuenean ezagutu genitun zale batzuk, eta aizu sartu barko duzu ezan, lasai, oainiken orduri falta data. Ez alda 7 erditan, orduan nire buruak egin zuen. Ostia, oren ulertzen du zergatik jende ari zen galdetzen ea jotzen nuen ala ez. Eta orduan abiatu nintzen, oraindik 3 gutxi edola ziren, baina Julen telefonoz deika nuen dagoeneko. Hori izatera ninduan. Baina nik deia ikusterako, ikusi nuen Julen telefonoarekin pentsaturen niri deikariko zela, baina ja aterari zen ari nintzen. Denboraz negoen, hortxe ondoan negoen, alboan. Baina,
Ze felizidade. Bueno, ara non, larun batean egokitu zitean lan pixkat egitea, Realaren finala zela eta, bueno, Tolosan pantaila erraldoi eta lako ekitaldi batzuk antolatu zituzten, eta hor aritzea egokitu zitzaidan. Eta holako batean mobilatera eta estori batean edo ikusi nuen, Donostin, La Bodeguilla tabernan Gartxotun zain letonak jotzen zuela, Garazi Esnaurarekin batera, eta esan nuen, biere guraldi hona dator, ze hobea ez, lo pixkat egin, ze berandu bukatu genuen lanean, nekatutan nengoen, baina lo pixkat egin eta pixkat gorputza behartu, goizean kafe bat hartu, Donostiara joan, eta nire plana zen perfektua. Gartxot ikusi antxe, Marianito bat hartu, Kontxan Piraguarekin buelta bat egin, olatuak badaude olatutan, da bestela olaturik gabe, eta arratsaldean banuen Einaute Lorrietarekin solasaldi musikatu bat gidatu beharra Pasaiko Juan Baberasategi kulturgunean, eta plana borobila zen. Baina, kostazitzaidan pixka bat esnatzea, eta hala, eta guztiz ere, martxan jarri nintzen, berandu xamar iritsi nintzen kontzertura, 41 minutu berandu, eta astebete goiz. Ze konturatu nintzen ara iristerakoan kontzerturik ez zegoela, eta Gartxoti idatzi nion, haizu Gartxot jakizu hau pasa zaitela. Eta Gartxotek parpixkat egin zuen, baina nire etzidan beste grazia egin, ze benetan plana hainona zan, ez zela hainona izan. Bai, nik gogo asko nuela kontzertu hori ikusteko, eta pixkat potxutzi ninduela, baina kontuan hartuta Gartxoten azken diskoko 8. kantuak berandu edo garaiz izena duela, uste dut, badela nolabait, datorren igandean kontzertua ikusteko modu performatibo bat. Ni iritsi nintzen berandu, eta garaiz, edo bietako zerbait. Eraiki nahi dut gero berri bat, epilogoak itzaurre, bizian oiko den gixan, niga dudan etxaiak maiz dio. Gure txatean Indiokerrek egunon gaztiak guk ez badugu historia transmititzen, beste batzuk idatziko dute. Zalantzari gabe, uste dute Enekoren maite dutari lotuta gure historia ezagutzearen beharra, eta gure historia ezagutzeko bideo horretan, uste dut, garrantzitsuak esaterako, gaur Lander Garrok gurean aurkeztuko duen Lutxi eta Zuhaitza dokumental hori, eta torren asteartean giza eskubideen jaialdian estrenatuko dena. Baina gurekin daukagu, atzotik buruan daukadan pertsona bat, ni atzo itxas inguruan nebilen, Donostiako Kontxako badien bakarrik, zeuretan ez zegoen inor, mundu guztia, alderdi ederko inguru horretan zegoen, Xabi, Realaren ospakizun giroan, eta zu ere, ospakizun giro horrietan ibilizin. Bai, ala, Real zale peto bezala Donostiara bidaia egin genuen, arratsalde pasa, eta afaldu arte antxe geratu ginen ospakizun guztia ikusten. Ze giro, norbaitek esan zidan, giroa xoxo xamar, eta eraberean beste batzuk esan didate, oso unkigarria izan zen. Bai, nik espektakulo gehiago pentsatzen nuen agian, baina beste bide batetik jozien, bai jokalariek, bai aurkezleek, oso, zuzenak edo hitzaldiak, musikari gabe eta horrela eman zituzten bai balkoian eta bai gero harrerara edo plazara jetxi zirenean, baina bai egia esan denbora larun batetik itxaroten ari ginen egun bat zela, Kopa Donostian ikustea, 2008 batean Arantzatxo hori genukan ez genuna bizi egoera hori, eta egia esan betirako eukiko dan... Futbolzalea ez dena kokatze aldera, zehatzu hau galdetu zidaten lagun pare batek, esaten dugunean 39 urte pasa direla azken kopa ospatu izan zenetik horrek ez esan nahi Realak azken kopa duela 39 urte eskuratu zuenik, baizik eta pandemia urteko kopa ura, ia urte bete beranduago finala izan zuen ura, publikorik gabe jokatu zela, eta ospakizunak ere ezin izan zirela behar bezala egin, gerora egontzen tarte bat Anoetako estadioan kopa ura ikusteko, eta arekin argazki ateratzeko eta baina tira nolabait futbola balin bada herriarekin oso lotutako kirol bat, eta uste dut hori baduela, beti aipatzen dut, bestelako kontraesanak egon daitezke, baina oso herriaren kirol ere badela neurri batean, jendeak hori
bizi egin nahi du, elkartu egin nahi du, armailan egon nahi du, eta hori ezin izan zen gauzatu duela 5 urte, baina, bueno, azpimarrara jarri behar da, 5 urtetan 6 denboralditan esango du, 2008ko kopa zelako, 2 errege kopa lortzea, Reala bezalako talde bat entzateneko, badela oso gauza handia, eta orain honetan ospatu alizan dana, iaia bi ospakizunak ere nolabait gauzatzeko aukera emango duela. Bai, ez, azken finean, garai hartan, gehienik, balkoiera atera kubo batekin eta erratzaren makiarekin eta soinu pare bat eginda ospatu beharra izan genuen, gero bai egon zen aukera autobusari harrera egitea zubietan, baina, bueno, arantzatxo hori hortxe geneukan, eta orain bai aitaren sentimenduak eta aitoren sentimenduak bak izerdian, eta orain bitza familia guztiaren zikloa bete dugu, eta orain beste helburu bat daukat, azken egun hauetan, Realak irazi ondoren Instagrameko eta algoritmoa hautsita daukat, bakarrik Real ateratzen zait, deklarazioak, ospakizunak, kazetarien erreakzioak, negarrak, eta sortu zaitor tripan green bat, ez da egiten mendik urte batzuetara, saiatu hor final bat komentatzen egoten, sentitzen nola bizi, beste ikuspuntu batetik ikusten futbola, eta maila horretara irits naiteken, eta beste final bat, beste modu batera esan dezakedan. Atzoko ospakizunetik Xabi azpimarratu dugu gaur sarreran, uste dut zerbait azpimarratzekotan, gauza asko azpimarratu daitezke, baina euskararen erabilera eta euskarari egindako, ez dakit, aitortza edo euskara naturaltasun osoz eta konplexurik gabe ospakizunean, udaletxeko balkoilean entzun dugu lehen, orain ere horazpian entzuten ari ginen Rino Mataratzok euskeraz egin zuela bere diskursoa, gazteleraz erabat ondo hitz eginez, estatu batuarra den pertsona batek, nolabait ulertu du herri honetan eta batez ere klub honetan hizkuntzak baduela pixu berezi bat. Bai, lehen egunetik euskal kultura, euskal ohituretara ederto moldatuen entrenatzaile edo pertsona bat da. Lehen egunetik Donostiako Badian, Alderdi Ederren, Paseo Berrian ikusten zaion beste edonor bezala bere maztearekin, bere txakurrarekin paseatzen, eta anekdota moduan kontauta, finala irabazi, igandean Donostia iritsi, eta igande goizean Donostiako bere betiko tabernan kafe bat hartzen zegoen beste edonor bezala, jubilatuak egiten dutela ez, egunero taberna berdinera jun, kafe hartu, berak berdin egin zuen, apal, eta eskertzekoa da, 5 hilabete bakarrik daramatzan entrenatzaile batek, pasaporte italiarra duena, New Jerseykoa dena, Alemanian egin duela bere karrera guztia, Euskal Herria iritsi, eta Donostiako balkoira igo, eta bere lehenengo hitzak txuletarekin, baina bintzat euskaraz egita, eta nahiko ondo egin zuen. Ez zen nola testu simple bat, pare bat minutu segon zen izketan, eta auskeraz, eta bere alegin guztiak egin zituen, eta hori eskertzekoa da. Tira, baina beste jokalari batzuk ere hitz egin zuten balkoiean, eta uste dut bakoitzak, bazuela, nolabait bere funtzioa eta bere eginkizuna bertan, Xabi. Bai, talde guztian dago beti speaker moduan ondo moldatzen den bat, gero ere kapitainaren funtzioa egiten duena, eta hor azpimarratu nahi ditut Mikel Oyarzabal eta Aritz Elustondok edukizuten jarrera edo papera. Mikelek kapitain moduan lehenengo hitzak berak esan zituen, hor telebistan ikusi genezaken txuleta ere bazuela, baina azkenean ez zuela erabili, eta hor azpimarratu zuen publikoaren jarrera, edo publikoaren babes hori beraiek ere eskertu zutela, beraiek ere bazutela arantzatxo hori aurreko kopa ez ospatzeko, bazirelako pare bat jokalari 2008 batean bertan zirenak, eta balkoian oso hitzaldi unkigarri bat eman zuen, eta gaur bere urteak direnez, zorionak ere eman aizkioten mendikan. Kaixo! Arratsaldeon Donostia, arratsaldeon Gipuzkoa. Lehenik eta behin, mila esker hemen gurekin egoteagatik. Guretzat placer bada, zuen guztion zoriontasun hau ikustea. Eta berriz ere esan daldegu, kopako txapelduna gehala.
Guretzat asteburu egun oso bereziak izan dira. Lehenengo egunetik zuen bultzata sentitu dugu. Berotasuna eman diguzute momentu guztitan. Hementxe gaude bai, oindala 5 urte irabazi genuen kopa ospatzeko. Hemen gaudenengatik, egon zirenengatik, gaur ez daudenengatik, eskerrik asko. Traza hori hartzen diot, ez, Xabi, pixkate, unkigarritik izan zuela pixka bat, emozioen giro horretatik, akaso ez hainbeste festa edo parranda edo, ez dakit, dantza girotik, baizik eta, egon zela, horre konexio berezi bat, ez, zalego eta jokalarien artean. Bai, bertan zegoen giro agian familia giro batzen, ez, denak talde berean sarturik. Ume mordo bat ere ospakizun honetan, dena esaten hasita. Gozo gaztetxoak, 2 urtekoa, 6, baita Aiton Amonak ere, kopako final pare bat ikusi dituztenak, denak hor Alderdierko parkean, zuaitzetara igota, ia Jaurlaritzako eraikin horretaraino. Teiatuan ere balkoietan jendea, eta oso unkigarria da, horrelako momentuak, nola jendea batzen dituen. Aritze Lustondo entzungo dugu, Xabi, lehenik eta behin, hau. Festa zabukatu, Beran jarraituko dugu, eta lehenik eta behin barkamen askatzen diet Euskaldun guztiri, prestatuta dauketena, danak ulertzeko erdera zingo detelako, bale? Aparrela! Hor entzun dugun moduan, balkoieko azken hitzak Aritzek esan zituen, ondoren jokalari guztiak parkera edo bentsat plazara jetxi ziren, udaletxe sarrera, eta lehen esan zituen hitzak, barkamenezkoak izan ziren, erderaz egin behar zuelako, badaude realean euskal jokalariak ez direnak, publikoan ere zeuden euskal herritarrak ez direnak, eta bentsat denak ulertzezaten, erderaz egin zuen berako antzerki hori, eta eskertzen da lehen momentutik abisatzea jendeari erderaz egingo zuela. Hala eta guztiz ere gero hainbat jokalarirekin aurkezpenak euskeraz gauzatu zituen. Euskal jokalarirekin, Marrero, Zubeldia eta egin, erderaz eurek ez dute ondo hitz egiten, bromaren bat ere egin ziren beraiei, eta Euskal jokalarirekin ia euskeraz egin zuen, pare bat txorra da esan erderaz eta aurrera. Baina lehen, ezin dugu aztu, Sevillan 2021 bizi genduna. Gipuzkoa, todos conmigo. Hau kokatzeko entzuleari Imanol Alguazil, Realeko entrenatzaile orduan, Kopa Garaipen harretan, Realeko entrenatzaile zenaren prentsa agerraldi xelebre horrekin ari zen, gainera, uste dut, Imanol Alguazilen baimena izango duela EGMR paper hori hartzeko ere, baina tira, hortxe gontzen ere, nolabait, ospatu etzen kopa hori, pixkat ospakizun honetara ekartzeko aukera, ez da? Unean viral egin zen prentxaurrekoa edo unea izan zen 2021 batean, eta ni uste dut Alguazilek ez duela ezer esan horren inguruan, berak ere parra egingo zukeela pentsatu genuen ia denok, eta barre izugar, notatu zen jende guztia parrez hasi zela Aritzek lehen hitz horiek esan zituena, eta den hori burura etorri zegoen, Imanolek eman zuen prentxaurrekoa, eta berak ere proiektu honetan egin duen lana, lehen pausoak berak sortu zituela. Aitortza modura hartuko dugu nolabait Lustondoren une hori. Xabi Arrieta, eskertzen dizugu gaur atzoko ospakizun hori nolabait gurera ekarri izana, eta tira, aurrera egingo dugu, jarraituko dugu geroago zurekin ere. Eskerra zuei.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Sonatua izan zen iragan azaroan San Juan baleontzia albaolatik atera eta itsasoratu zuteneko ekitaldia. Mugarri garrantzitsu modura hartu zen eta harrezkero ontzia erabat amaitu dauzteko lanak gauzatzen ari dira. Aldi berean ternuara egingo duen bidaiaren prestaketak ere aurrera dihardute eta modu paraleloan beste egitasmo batzuk gauzatzen ere ari dira. Eta hoietako bada San Juan baleontziaren lexikoa biltzen duen hiztegia argitaratu izana. Albaola elkarteak, Euskal Itsas Museoak eta Uzei zentroak elkarlanean ondu dute proiektua eta berau sakonago ezagutzeko gonbidatu dugu bigarren kafera Iker Etxebeste prozesu honetan buru belarri jardun duen Uzeiko teknikaria. Iker, egun honetan ongi etorri bigarren kafera. Egun honu zuei ere. Zer moduz gara? Deitzagatik. Ondo, den ondo? Ondo esan barko, bai. Bai, ja egindako lan guztiak argia ikusten duenean norberak lasaitu hartzen du. Zauze horrek esan dezu, bai. Beti lana bukatzen denean, hartzen dalako lasaitasun bat, ez, bereziki gustora gelditzen zeranean, edo egindako lanak merezi izan duela pentsatzen dezunean, bai. Hiztegi kuriosoa iruditu zaigu, Iker, San Juan baleontziari lexikoarekin lotutako hau, lehenik eta behin testuinguru apur bat jartze aldera, nondik iritsi zitzaizuen, edo nola jaso zenuten hiztegi hau egiteko, ez dakit, enkargua edo deia, edo konta iguzu? Bueno, hiztegi honen abia puntua izan zen, ez dakit esan kezka edo gogoeta edo ez dakit nola esan, ez? Kontuan izan behar da, gaur egun adibidez, ontzigintza industriala esan dezakeguna edo ontzigintza nagusia, ez dela euskeraz egiten, ezta? Bai enpresa kanpokoa diralako edo multinazionala diralako edo prozesuak ja guztiz nazioartekotuak daudelako edo dena dalako. Hor, euskeraren presentzia nahiko eskasa izaten da, ez bada langileen arteko jarduna edo. Baina nolabait lan prozesuak eta kontzeptuak eta materialak eta dena dalako horiek izendapen horiek ez dira euskeraz egiten, ez? Alabaina, oso presente egon zen ekimen honen sorreran, bazela beste alderdi bat, ez? Nolabait itsasontzigintza tradizionala esango genukena, ez? Orain, portu handietan egiten diran fabrikazio edo prozesu egitaz aparte, tradizionalki historian beste ontzigintza bat izan da. Eta ez da aztu behar, Euskal Herria mendeetan punteroa edo punta-puntakoa izan dela jarduera honetan, ez? Ez nahi pikinguen garaira aurreratuko, baina esaten da handik etorri ziralatek negatu, dana dalakoa, ez? Euskal Kosta beti izan da ontzigintzan puntakoa. Eta ontzigintza hori egiten zen Euskal Herriko herrietan, bai bazterretan, itsas bazterretan, eta bertako langileak, noski, euskaldunak ziren, eta euskeraz egiten ziren. Eta euskeraz egiteak zer esan nahi du, bai prozesuak, bai elementuak, bai materialak, bai hoietanak euskeraz izendatzea. Eta, esan dudan bezala, kezka edo gogoeta izan zen, tradizionaltasun edo ontzigintza tradizional hori galtzen ari da nenean, berarekin, edo horrekin bat, galtzen ari zirela, prozesu horiek, ez ja fabrikazio edo egiteko modu horiek bakarrik, baizik, prozesu, material, pieza, horien izendapen euskaldunak, euskerazkoak. Eta, leheno aipatu duzun, hiru elkarte horiek, ez, Albaola Itsas Kultur Faktoriak, Euskal Itsas Museoak eta Uzei Lexikografia eta Terminologia Zentroak, gogoeta egin genuen, zer egin daiteken olabait, hori galtze prozesu hori edo behintzat berreskuratze lan bat egiteko. Eta, erabaki zen, hori, itxasontzigintza tradizionalaren arloko lexiko bat egitea eta jendearen esku uztea. Hor nolabait ere, ipatu duzunaren inguruan, Iker, bi alor edo ezberdin du ditzakegu, batetik, ipatu duzun gaur egungo industria hori, ez dela euskaraz egiten, eta bestetik, euskarazko ondare bat, tradizioarekin lotutakoa, badagoela, alde bat izan dira, bilanketa horiek, alde batetik, euskaraz zegoen ondare hori, ez dakit, berreskuratu den hitza, bilatu nolako izan den, eta gero bestea, gaur egun erabiltzen duen, industriak erabiltzen duen terminologia hori, euskarara ekartzea bilan horiek izan dira? Ez, nolabait guk ekimen honetan,
bazterrean utzi dugu gaur egungo esan dugun industrial edo hor badaude beste hiztegi batzuk, ontzigintzako beste hiztegi batzuk Euskalterren datu basean eta badaude barrantzari buruzko hiztegi batean eta baina esan nahi dudana da hori egin baino gehiago izan da, beste ontzigintza tradizional horretako prozesuak eta piezak edo izendapenak biltzeko prozesua. Jakina, ontziak, aldeak eta berdinak dituzte oraingoak, handiak, petrolio ontzi handi batek branka izango du, eta batel txiki batek ere branka izango du, ez? Orduan, gauza batzuetan bat etorriko dira, baina ez du zer ikusirik inundik ere, gaur egun portu edo ontziola handietan egiten da fabrikazio prozesu edo mundu kontzeptual hori, edo ontzigintza tradizionalean izaten zena. Esan duzu, bilaketa prozesu bat badagoela, ideari ez dauko gununtzako, Iker, nola egiten da hiztegi bat? Hiztegi bat, kontuan hartu behar da, zen motatako hiztegi egiten den, ezta? Baina, normalean, hiztegi guztietan, edozein hiztegitan, egiten den lehenengo gauza da, nolabait dimentsionatu, ez? Zeri buruz jardun behar dugu, zeri buruzko hiztegi edo lexiko bat nahi dugu. Orduan guk, hasierako gogoeta egin genuen, itxasontzegintza tradizionala ere oso zabala da, gauza alor asko hartzen ditu, eta nolabait mugatze aldera edo jankintza alor horren ere mugatze aldera egin genuen, ideia bezala eta zuk aipatu dezun moduan, San Juan Baleontzia, hito edo une garrantzitsu bat izan zela kontuan hartuz, esan genuen, Baleontzi hori moduko itxasontzi bat hartuko dugu eredu, eta itxasontzi horien itxasontzi modu horretako ontzietan dauden elementuak edo kontzeptuak edo bilduko ditugu. Orduan, lehenengo izaten da nolabait dimensionatzea, eta gero, erabakitzen danean, ze jakintza lor danean, urrengo pausa izaten da, aipatu dugun eremu honetako materiala nondik jaso dezakegu, nondik bildu ditzakegu, kontzeptu horiek edo izendapen horiek, ez. Hor noski, guk beti esaten dugu terminologoak gauza gutxitaz dakigula, terminologia zagian hori ere ez dakit, baina gai konkretuetaz ez dakigu. Orduan guk beti behar izaten dugu laguntza. Orduan, ze laguntza edo ze laguntzaile hobe, kasu honetan Alba Ola eta Euskal Itsas Museoa baino, ez? Eta, haiekin batera, genuen lehenengo material bilketa bat, ez? Dokumentuetatik jaso ditzakegu prozesu horiek edo pieza horiek edo material horiek biltzen diren korpus dokumental bat biltzeko, eta gero egiten dena, beste lan batzu. Baina lehenengo prozesua hori izaten da, ez? Nola baita mentzionatu, fokoa jarri zertan, eta gero lantalde bat alik eta egokiena bildu, eta materiala jaso. Erraza izaten da, lehen aipatu dugu, lan amaitzen dena, lasaitu hartzen dela, erraza izaten da, aipatu dugu iguzun, itxitura moduko hori, noraino zehaztu prozesu hori erraza izaten da, ze hortik aurrera, ja badago, hemen hariko gara lanean, baina itxitura hori zehaztea erraza izaten da? Hiztegi bakoitza mundu bat da, ez da. Kasu honetan behintzat, erraza izan da, nahiko evidente izan da, lehen esan dudan bezala, San Juan hor aurrean genuelako, eta orduan esan dugu, hemen egingo dugu murrizketa hori edo dimensionatze hori, eta gero, bigarren faktore izaten da beti adituen lana, ez da. Eta aditu ezin hobeak izan ditugu orduan, esan dezakegu proiektu honetan, fase hori ere erreza izan dela. Erreza edo behintzat, ez neketxua. Alba Ola, Euskal Itsas Museoa aipatu dituzu, haiekin gero zuek teknikariok lanean aritu zaretenean, ez dakit, 250 bat kontzeptu edo aipatu dira, ataleka sailkatu dituzue, kontzeptuak edo sailkatu dituzuen kontzeptu horiek agertzen doazen neurrian, gero hoiei ere, azalpen edo deskribapen moduko bat egin behar zaie, guzti bilatzen zaie, edo hor lanketa ezberdinak izango dira, pentsatzen dut. Hor, leheno esan dudan, lehenengo fase horren ondoren egiten dena da, nolabait, eremu zuhaitz bat esaten dioguna, alegia, jakintza alorro hori nola adarkatzen den erabakitzen da, eta zuhaitz moduko bat egiten da, ez? Kontzeptu guztiak badutelako bere saila, azpi saila, eta bere nolabait esango nuke, kideak, ez da? Erduan, hemen erabaki genuen nolabait zuhaitza adarkatzean alde batetik itxasontziaren aldeak bilduko genituela, beste alde batetik itxasontzi barruko piezak edo osagaiak, bestetik, hor itxasontzi hauetan oso
oso garrantzitsua da masta eta belen mundua. Eta hori oso mundu berezia da. Ze, ontzi bakoitza dauzka bere bela motak, sokak, eta hor oso mundua beratxa da. Orduan hor ere azpizail bat egin genuen, beste aldetik itsasontzi motak asko ez ditugu bildu, baina bai nolabait garai hartako ontzien testigantza bausteko. Gero, asko ere ez, baina bai ontziak nabigatzean eta bai, adibidez, bela horiek zabaltzean edo egiten dira maniobrak, ez dakit, txikota herriatu edo zabaldu edo dena dakoa. Eta gero, materialak, zur guztiak ez direlako berdinak, eta, orduan, egiten den, zure galderari erantzun zuzenan, egiten dena da, material horretatik biltzen ditugun kontzeptu izenak, lehenengo egiten da nolabait, sailkapen horretan, ez? Hau, kontzeptu hau da, itsasontziaren alde bat, hau da, itsasontziaren pieza bat, hau da, mastan dagoen zerbait. Orduan egiten da, kontzeptu arbola hori nolabait lehenengo bereizi, eta materialetatik jasotzen ditugun izendapenak kokatzen ditugu, nolabait kajoi edo adar atal bakoitzean. Bai, ez, beste galdera bat, Iker, Euskal Herriko kostaldea zabala da. Euskal Herriko kostaldean euskalki ezberdinak hitz egiten dira. Terminologiaren inguruan bateratzerik bat zegoen edo lanketa hori ere egin behar izan da? Bueno, hor, eremua nolabait dimensionatzearekin bat egiten den beste lan handi bat da nolabait zertarako egiten den, ez? Ze helbururekin egiten den. Hau lan terminologiko bat da, alegia, ez da helburua izan, igual beste lan lexikografia, alegia, lexiko edo hitzarruntak biltzen dituen beste ekimen batean, igual zenbat eta izendapen gehiago bildu, hau herri guztietakoa bilduko ditugu, eta ez. Hemen, helburua izan da gehiago gai honi buruz, diskurtso bat, diskurso espezializatu bat, edo testugintza espezializatu bat egin nahi duenak, eukidezan baliabide bat, gauza horiek izendatzeko euskeraz ondo, modu adostuan, adituekin adostuan, baina aldi berean ez, beti jartzen den adibide tipikoa, ez da, tximeleta batek 1000 izendapen dauzka euskeraz, 1000 ez, baina asko, marka, baina gero zuk unibertsitate batean espezio horri buruz hitz egin behar badezu, komeni da, edo behintzat zuzenagoa da terminologiaren aldetik, behintzat aberastasun hori ez dut esango murriztea, baina behintzat elkar ulertzeko, adituek elkar ulertzeko formak bateratzea. Orduan, ekimen honetan ere ez da inbeste herrietan zehar dagoen aberastasun hori biltzera, baizik eta kontzeptu hau izendatzeko zer erabili beharko litzaken proposamen bat egitea. Orduan, gai honi buruz hitz egin behar duen, ez dakit, testugintza egiten duen batek, edo museologian dabile, museografian dabile batek, edo, erabiltzaile arrunt batek, ere, horri buruz irakurri edo idatzi nahi badu, behintzat, euskeraz erreferente bat izatea, gauzak nola izendatzen diren. Ez horren beste, aberastasuna biltzea. Hori ere interesgarri izango litzake, baina ez da lan honen helburua izan. Ondarea, da azkenean jaso duzuena, hori ingoz Euskarri digitalean dagoenara, ondare hori hor geratuko da, ari zara, aipatu duzu, norbaitek teknikoki terminologiaren jakin behar badu kontsultatu dezaken zerbait dela, hartzaile espezifiko batzuentzat da, edo ez dakit, demagun, San Juan Baleontzia bisitatu nahi duen norbaitek aurretik lau kontzeptu ikasi nahi baditu kontsultatu dezake, publiko orokorraren ere baliagarria da? Dudarik gabe. Azken batean, askotan egiten dugun utxegitea edo planteamentu akatsa edo behintzat bideo honetik ez doan planteamentu bat da pentsatzea terminologia edo lexiko mundu arlo espezializatuan erabiltzen den hizkera espezializada edo adituentzat bakarrik dela, ez? Eta ez da horrela. Eta hain zuzen ere, gure ekimen honen helburua ondoen beteko litzaken panorama izango litzake, herritar normal batek, zuk diozun bezala, San Juan Baleontziaren erakusketara, edo zerbait irakurri nahi duenean, dezala baliabide honetara, eta hor, nolabait kontzeptoiek nola izendatzen diren ikusi, eta gero errazago ulertu. Azken batean, erabiltzen ez denak ez du ezertarako balio. Eta erabilerak ematen dio zentzua horrelako ekimenei. Orduan, hitz hauek
nolabait, ez dut esango ezkutuan, baina jarduera, galtzen ari den jarduera batean, hor zeuden izendapen horiek herrira zabaltzeko modu bat zabaldu badugu baliobide honekin, gero izendapen hori sozializazioa hobeto egiten da, eta bordan, bete-betean beteko litzake gure helburua. Horrek ez du esan nahi noski, lan hau, adibidez, hartzaile behinenak edo nagusiak izan ditezkela lehenengo ikerketa egiten dutenak gai honi buruz, leheno esan dudan bezala, museologian dabiltzanak, edo horrelako lanetara datozen arotz edo zurgin edo ontzigile espezializatuak, baina edo divulgazio lanak importante dira, eta divulgazio lan horretan herritarrak dira ere importante, euskaldunak oroar. Beraz, tresna bat bada, baina tresna bezain beste da, herriratu beharreko zerbait, gizarteratu beharreko zerbait. Ez dakit galdera zuri egitea dagokigun edo, badago asmorik hiztegi hau nolabait ere gizarteratzeko ariketa egiteko asmorik edo dagoen badakizue? Bueno, gu egiten ari geran horrelako jarduerez aparte, oraingoz behintzat epe motzera ez. Helburua izan da, baliabide hurbil eta praktiko bat eskaintzea herriari, eta gaur egun lan honen ondorioa dago, irakurriko dut, hemen dakata, baleontzia.uzei.eus. Webune batean dago, web konsulta bezala dago lan honen emaitza, eta uste dugu oraingoz behintzat, denon esku dagoen konsulta baliabide bat jartzea, bide erreza dela, eta gero, hain egiten egian olako kaleratze edo saioak egitea. Esan nahi dudana da, izendapen hutsez aparte lehen esan duzu azalpenak edo, kontzeptu bakoitzari buruzko izendapenak biltzen ditu fitxa bakoitzak edo bilaketa egitean daukazun emaitza horrek, bai euskeraz eta balizko sinonimoak baleude horra agertuko liake, gaztelaniazkoak ere bai, eta baduelako nolabait ontzigintza honek gero adibidez, Laster dugu hemen Pasaia itxas festivala, eta hor kanpoko jendea ere etortzen da, eta gai honi buruz ikasi nahiko balukete, gehitu ditugu ere ingelesezko eta frantsesezko terminoak. Hori da, terminoak. Gero, jendeako beto uler dezan, definizio txiki bat jartzen da, alegia, trankanila, zer da, definizio bat dago, zer esan nahi duen, eta hori importantea terminologian, kontzeptu ondo zentratzeko, ondo mugatzeko, eta jendeak ondo uler dezan. Eta, hortaz aparte, ekimen honetan, eta esan nahi nuen, interesgarria iruditu zaigu, bete aipatzen den hitza, irudi batek, 1000 aldiz gehiago balio dela, ez 1000 hitzek baino, balio handiagoa dole irudi batek, ez dakiz esaten ditzen ere. Orduan, egokia iruditu zaigu, irudiak gehitzea, kontzeptu batzuetan. Eta horretarako egin ditugu, bai San Juan Baleontzian zuzenean argazki batzuk berariaz lan honetarako, eta gero irudi batzuk ere, adibidez, belen munduan edo hor pieza asko dira. Arrituta gelditu nez ere zea beratxa da, itxasontzi baten egitura barrutik, ez? Nik ostako ez Donostiarran ez, eta ontziak eta ohituta nago ikusten, baina barrutik bai alba-holan bertan eraiketxe prozesu horretan izatean, eta bai lan honetarako prestatzean barrituta gelditzen zea beratxa den egitura barrutik, ez? Orduan, zuk esan dezakezu pista bazterrola, zer da bazterrola? Esplikazioa emango dizu, ez dakiz zerren gainean dago, da definizioa oso zehatza izan daiteke, baina irudi batean ikusten badezu, berehala ulertzen duzu. Orduan, egokia iruditu zaigu, horrelako kasu askotan, irudia jartzea, eta, behintzat, fitxa batzuetan, erabiltzaileak ikusiko ditu irudi argazki lagungarri horiek, eta horrekin ere kontento geltu gara. Beraz, esan daiteke, eta hemendik entzulei ideia, kuriositate hutsez ere kontsulta egin nahi duenarentzako hortxe dagoela. Iker, horrelakoetan izaten da, lan bat egiten denean, lehen aipatu dugune hasierako itxitura egite horretan, beste harimutur batzuk geratzen dira, beste balizko helduleku batzuk, aurrera begira geratu zaizue hor heldulekuren bat, akaso honi egunen batean helduko diogu edo zerbait geratu da horrela, airean? Bueno, hor, hasieran esan dudan bezala, lehenengo lana izan zen nolait dimensionatzea, ez? Orduan, mugatu genuen, Leontzio motanetakoa, baina bai gelditu zitzaigun halako barruko arra edo, ez? Ontzigintza tradizionala gauza aberats, eta ez ontzigintza bakarrik, navigazioa bera ere, ez? Ontzia hauekin navigatu egiten da, eta orduan hor ere badago kontzeptu mundu zabal bat, eta euskerazko lexiko zabal bat ere bai, ez?
Eta, bueno, ikusiko dugu aurrera nola egiten dugun, baina bai gelditu zitzaigun arrori, bueno, hau lehenengo urratsa izateaz aparte, bueno, albal genuen, egingo genuela beste saioren bat, beste eremu bat hartuz, edo eremua zabalduz, edo dana dalako. Hau izan da nola bai lehenengo, ez esango proba, baina bai behintzat lehenengo muin bat, geruza gehiago izan ditzakena, eta behintzat badugu buruan zeo zer, baina ez dago oraindik zehaztuta. Hor bintzate, ari muturren bate badago. Hasieran galdetu dizut Iker, pertsona norbera lasai geratzen dela, zerbait amaitzen duenean, gustura geratu zarete, amaitzarekin, nola geratu den ikusita? Bai. Lehen esan bezala, iruditzen zaigulako oso baliabide praktikoa edo baliagarria izan daitekelako herritarrentzat, erabiltzailentzat, eta niretzako, personalki lehen esan duen zela kostakoa izan da, niretzako gustagarri izan da. Lan honetan aritzea, tradizio hori nolabait azalera ekartzea, eta balio badu, lehen esan duen bezala, hau nolabait balio badu, aberastasun guzti hori herrira hurbiltzeko, horrekin gustora. Baina bai, lan prozesuan gustora ibili naiz, eta iruditzen zait oso gai interesgarria dela euskal ondarea rentzat, ez bakarrik euskal ondare hizkuntza ondarea, baizik kultur ondare bezala ere bai. Hortxe dago, baleontzia.usei.eus webgunean, aipatu dugun hiztegia kontsultatzeko, Iker Etxebeste, Useiko teknikaria, eskerrik asko, bigarren kafera hurbildu, eta guretzako berezia izan den hiztegi honen inguruko nondinorakoak azaltzegatik. Zuei, eskerrik asko. Ondo izan. Berdin. Entzuleok azken ordukoari heltzeko eguerdiko 12etara itxaron beharko duzue, informazioaren aria, lehor dagoelako, alaxe esan digu itxaso lehon lankideak, eta informazio praktikoari begira ere errepideetan, arazorik ez, Euskal Errepide sarean, beraz guk aurrera egingo dugu, eta eguerdiko 12etan utziko zaituztegu lasaiago informazioaren ariarekin. Atzo kontatu genizuen, saio bukaeran, txokolate giroan jarraitu bar genuela, eta txokolate giroan egindako bide hori, dastaketa hori, hurrengo minutuetan gozatu izango duzue, June Romatet eta Eneko Iturberekin batera, Eneko. Hori da, bai. Ez diegu kontatuko nola amaitu zen gure dastaketa, ze orain txentzun barko dute. Ados, bai. Keep calm and bigarren kafea. Entzuleo katzo abiatu genuen eta gaur zuekin elkarbanatzen jarraitu nahi genuela zin egin genizuen eta Xabi Urizar eta Lander Kornagorekin jarraituko dugu, atzo erdizka utzi genuen dastaketa honen jarraipenean, beraz, nola esateko, hau gaur ez da, hau atzo da, baina zuek gaurrean bizitzen ari zarete, eta iaia biharrean ze txokolate honek beste leku eta denbora batzuetara garama. Fuguan 62% txokolate bat dastatu berri dugu, eta hemen ari ginen dagoeneko aipatzen esan duenean Eneko, Xabik, sudurretik usaindu eta nolabait gora ekarri eta aldatu egin dela hor June, Eneko. Bai, ni inkostientekien nintzen probatzen, arnasa normal hartzen eta batzutan ahotik eta esan du momentuan hartzeko arnasa bakarka suderretik nabaritu da, nabaritu da aldaketat eta gehiago zapore gehiago hartzea eta gehiago iristea. Bai, hori da, ez dakit zapore fuerteagoa denuke esango, baina bai zapore goxoagoa edo ez dakit etorri zait, nik hobeto dastatu dut, ez dakit horrela esan behar den, baina bai. Nik sudurretik ari nintzen, baina onartu behar dizuet horrelako dastaketat egiteko, uste dut gauza dela oso garrantzitsua eta da presentzia, non zauden eta zertan ari zaren, eta ni ari nintzen ikusten 50 segundu falta dira saioa amaitzeko, eta agurtu behar dut, eta beraz, koste egin zait konektatzea,
Eta uste dut, hau ere, bide batez, aitzakia baino mai gainean jartzeko zerbait ere igual badela, Xabi Lander, edozein gauza dastatzerakoan, zentzu guztiak eta gure energia eta gure presentzia, ez dut hemen zen edo budista jarri nahi, baina, bueno, pixka bat behar da energia hemen, ez? Asko aldatzeula, azkenen presentzia nuneon, zeinekin nola dastatu asko aldatzea, osatago, askotan gertatzen da besteen komentarioa. Pixkat esaten bali mazte, lehenengo txokolatekin ez, Xabi izan duna, azideza tortze zait. Bai. Ja, automatikoak izure, gizton azideza. Bai, nire daka, giztona, nola ez. Badago zerbait sugestiotik akaso Lander, baina eraberean konektatzen jakitetik, ez? Hau uste dute, bai kafe, bai ardo, bai bestelako katetan, zuk ez duzu konektatzen, da bapatean, ez hemen badago fruitu gorrien zerbait, eta, bai, hemen torri zaizkit bapatean, ez? Hortik ere badu, ez? Azkenen batzutan dastatzeunen, askotan ez, badakigu zer da honatzetikan, baina ez du konektatzen. Hori da. Jo, hau familia raite zaitze zapore hau, baina batzutan ez etzea kapaza puntu horretara izteko, eta beste batek esatu nahi, bai, hau udarea daka, bai, izan. Xabi, dastatzaile baten doaien artean badago erreferentzia katalogo bat hemen buruan oso argi eukitzea, behar da pixkate topatuko dituzen edo topazen hitzaken zapore horiek nolabait identifikatuta eukitzea buruan horrek laguntzen du nolabait? Bai, guztiz. Zuk esan duzun lehen da biziko gauza klabea da, zuk esan duzuena presentzia. Txokolatea beti oarka behan jan dugu, eta oain aldarrikatu nahi dugu ezetz. Pausaldi egoki batekin eta erritualera eramatea da kontua, ez? Zer egiten ari garen, ohartaraziz. Orduan, karo, hori horrela izanik, gero adibidez nik entrenatzen dut egunero usaimena. Ahoan fokoa jarri ordez, ahoak azkenean dastapapilek oinarrizko gustuak iradokitzen dizkigute normalean, ez? Gozoa, gazia, umamia, bostak, ez? Zegiten du sudurrak? Sudurrak biderkatzen digu gure dastatzaile ahalmena, ez dakizu ezen bat, ez? Orduan, sudurraren entrenamendua batez ere da, kontuan hartu beharreko. Orduan, nik perfumista batekin egiten du lan, bai, eta perfumistak egiten dizkit molekula askoren sintetizazioak. Orduan, ni banoan nire gimnasio sensorialera. Baut etxean, segulako arsenala, molekula pila ditut, espezia pila, eta horiek modu individualean usaitzen eta identifikatzen jakitea da lana. Osea, titulua ate aiteke, dastatzaile titulua, entrenamenduakin, eta gero zailena da mantentzea. Da, kotxe karneta ateako dugu, bai, buru hori hartzen bagara ateako dugu, 10 urtez pasatzen baldin badugu gidatu gabe, gure doaiak badoaz. Orduan, honekin egunerokotasuna klabea. Eta usaindu, identifikatu, gero ezagutza guzti hori txokolatea transferitzeko. Zazkenean txokolatean molekulak identifikatzen ari gara. Eta ez osagai gehigarriak. Hori ulertuz gero, sumilerraren, edo txokolate sumilerraren presentzia ere ulertuko duen zuleak. Kenfinean guk ardo sumiler batek bezala txokolateari alderdi molekulerretik behiatzen diogulako. Eta horregatik, hasierako fasean zapore batzuk nabaitzen dira, hor lurruntzen dielako molekularik finenak eta harinenak gero beste batzuk askatuko dira eta gero bukaeran beste batzuk. Eta horrek zapore aldakortasuna ekarriko du eta jokoa. Eta hau da, txokolate hon batek izan beharko lukeen identitatea. Aldakortasun hori. Zeona. Gozatzen ari gara, baina ez soilik txokolatea, oraindik puskatxo bat dastatu dugu eta bar, baina honen inguruan ezagutzen ari garen guztiaz. Bueno, bintzan nahi gauzadek ikarra gustatzen zaizkit eta ari gara gozatzen. Bitartean, Xabi azalpena ematen ari zen bitartean, ze guapo iruditzen zaidan pentsatzea gimnasio olfatibo bat daukala etxean montatuta Xabik, eta horre, hori usain horiek, zapore horiek eta identifikatzeko entrenamendua egiten duela. Hori azaltzen zuen bitartean, Lander Kornagok hartu du beste txokolate tableta bat. Industrialera jo dugu ikusi zaitut, bai? Pixat ikusteko lehen esan duna nola hauen ez du aldatzen, guzti dugu, Xabik, esplikatuko betu ni baino, nola ez du aldatzen eta baita desegiteko era, oso ezberdina da. Hoi baita behakin ikasten ari garan mundu bada, nola haon
depende ze nolako eraldaketa dukitzen duen, edo nola desegiteko era duen, txokolate matiza guztiz aldatu egiten da. Ez da hemen nik uste, desegiteko era oso lineala dala, eta ez dula aldatzen zure txokolate pertzepzioa agon, ez da, Xobi? Hoi da, azkenean gantzak, koipeak desberdinak dira. Industrialetik normalean txokolate on batea. Eta horrek fusio puntua ere aldatzen du. Hauan desberdin urtzen da, hoia batetik. Ez dugu dastatzaile trebeak izan beharrik, hortarako. Orduan, hortan txokolatea oarkabean jan ordez, trebatzen hasten bagara, ez? Pixkanak aiaten ari dugulako eta urtzen, konparaketa hortan, baina eske, dastaketa guztitan topatzen du jendeak industrialanik ez esan gabe. 2 gauza azaldu, eta txak, honek desberdin urtzen du. Honek zapore lineala dauka. Nik ezer esan gabe denek harrapatzen dute industrial bat, nikola tartean kolatzen badut. Orduan honek, fijatzen bazete, hau agosa baian itxasten da. Sensazioa da, karo, murtxikatu. Haun hartzea egin genueneko hostia bezala. Hostia bat hola goian izango bagenu bezala, ez? Eta karo, guk normalen egiten dugu murtxikatu, irentxi eta beste 5 edo beste 15 jan. Bakarra hartzen badugu eta analizatzen badugu, hau, ez baldin badut nik agosa baitik entzen, ez toa. Ez toa. Eta hau da industrialak daukana. Berehala harrapatzen alzaio, prozedimendu honekin analizatzen baldin badugu. Eta norbaitek pentsalezake, eta nire lehenengo idea izan da, zaporea ez da txarra, ez diotola, baino lineala da, egia da, minutu eta piku dara magula daztatzen, eta ni horra dozen nago ez da aldatu. Bai, ni egia da, izan naiz lint asko jandun pertsona bat, eta horrelako tabletak zapore ezberdin askotakoak daude, eta baina egia da, hori, zapore bateko tableta bat dago, eta demo guztian berdina nabituko ez zula, baina orain izan naiz konstiente oso, zapora eatzen nahi nintzen bitartean konturatu naiz, ez dela aldaketarik egon aurrekoarekiko bestea bai aldatzen zela. Hori da. Baina, igual, bai izan behar dugu ere, ez da egiten ekoren kasuan, baina June eta Bioi txokolate beltza gustatzen zaigula, zeu da beste kontu bat. Niri ere, Bai, ez da. Jendeari, portzentaje batetik gora, edo milka esnedun txokolatetik kanpo, igual txokolate egiten zaiogu, ze mikatza, eta nik hau honekin ezin dute, azaldu duzu mikaztasun hori ere badela prozesuaren zati bat, baina behintzat zapore intenso horietara, alako itura badugula, eta esan da bezala hor pareko supermerkatuan, uste dut topa dezakegun txokolaterik onena hau dela, ez dagoenean Rafa Gorrotxategiren Gabonetako edo gozaren bat hortik, hor ja gauzak pixkate hobetzen dira, baina orokorrean, uste dut, komertzialen artean, linten hauek izaten direla, hola, begiz behintzat txukunen ikusten ditugunak, ez? Eta pentsa ze arrakala hemendik gora dagoena. Eta hemen da sentsazioa, lehen itzen duna, ez lehen esan dezula, kafe hon baten sentsazioa dakata hon, hemen minutu da erdi jan ondoren ja ez dakazu ezer. Hau, ja guztiz galdu da. Kenduz ketzezunen txokolate arrasta guzti hori, ez dakazu ezer. Eta gaina, hauan geratzen den zapore hau, ez da ja ainona. Ez da berdina. Hemen, esango nuke niri orain, ez dira lehen aipatu dut kafe on baten, ez da gita arrasto hori utzi ez, ez hainbeste zaporeari dagokionez, Landerrek ondo azaldu du, sentsazioari dagokionez. Eta, hemen, esango nuke zapore arraro xamarrak agertzen direla orain bai. Mira, industriak lehen esan dugun bezala, txokolatea lehen da bizik iskali eta gero estandarizatzen baldin badu, ezin du kakaoaren aromen edo jatorrizko zapore horien identitatearen inguruan hitz egin. Oan fokoa, bintu barrak bezala ez du jarriko arometan baizik eta testuretan. Horregatik, duela 100 piko urte lintek eta industria holtza bat sortu zuten. Makinak behaiek sortu zituzten txokolatea alik eta finen egiteko hauan. Eta hortik datorki ospea. Duela urte asko industria holtza sortu zutelako txokolatean munduan. Oan, karo, zer gertatzen da, gure burutan badugula txokolaterik onenak diela finenak. Eta horretik, aukeratzen ditugu, portzentaien arabera. Nik jaten dut 175, esaten jaten asko, ni 85, eta ja, eta ardotan 14 graduko ardoa hartzen duzu. Osa, esan dut, ze konparazio hiekin ari barko ginateke pentsatzen, txokolateak bezala ardoak aukeratuko bagenitu. Odan, karo, hemen, gauza asko haude, industriak sortu digun beharra da txokolate finak jatekoa. Eta gaur, adibidez, probatuko duzuen nola aretsuak dien, txokolateak ere bikainak dien. Bai? Ze justo bintu barra bat hori ere aldarrikatzea. Txokolateak ez du izan beharrik fina beti hagotan.
izan daiteke aretsua edo granulatua. Granulatu hori, azukrearen bidez lortzen da, txokolate kakao alearen bitartez, nola lortzen da? Gehien bat kakao alearen bitartez. Berez, bada makina bat, lehen aipatu zunazuk, lezitina eta arazoak zituen lagun horrekin lotua, gorrotxateik erabiltzen duen melanger edo kontxadora, refinadora hori, bada makina bat, kakao berez alearen tamaina granulometria txikitzeko. Hori da. Eta horrekin jokatzen dute. Hor badago mikraje bat asko alda daitekeena, eta ahotan, txokolate fin edo granulatu bilakatzen dena. Eta hemen, zein eman diezu, Lander? Vale, oain probatuko duzue, txokolate bera, lehen probatu dugun Taiwango txokolatea, baina intentzio osoarekin gutxi granulatua dagona. Granulazio handia daukana. Lodi xamarra. Lodi xamarra daukana. Zer gertatzen da? Probatu. Dastaketetan hau egiten duanean, jendeak egiten du lehendabiziko konexioa da, ostras, hau gaizkina dau. Honek puskak ditu. Eta karo, industriak egin digun bide hori desegin beharra dau lehendabizi, eta esan, ostras, zer gertatzen zaio honi? Hau amaitu gabea dago. Ez, hau dago osongi amaitua, intentzio osoarekin hola ekarria, eta hau da errezetaren parte bat. Hemen ez dago zer gaizki. Orduan, karo, txokolate hauek, daude pentsatuak, aromarik egokienak izan ditzaten. Eta persistentzi altua. Hau da, iraupen handiko txokolateak dira. Ordu erdiz edo iran dezaketelako lasai asko aroma horiek hauan. Eta gehiago jateko beharra ez pizteko ere pentsatua daudelako. Helburua ez da tonela daka jatea, baizik eta kalitatez. Ja, zati txiki bat jaten badezu hainbeste irauten dizunez hauan, egia da luzeago doala, eta ez daukazu beharra, beste zati bat hartzeko momentuan. Eta pentsa, puxka hauek, hauan nolabait eipatu duzun, mikraje hori edo are fruitu lehorretik gertuago kokatzen dute txokolatea, badirudi, honek fruitu lehorrak lituzkela eta ez ditu, kakao alearen zatitxuak dira. Hori ere interesgarria da. Urrak esperimenta ditzakegu, urrik izan gabe txokolate barruan, orduan, alergenoekin arazoak dituzten horiek, azken finean, txokolate hauek probatu eta errealitatetik oso gertu egon daitezkeen gauzak esperimenta ditzakete. Eta, karo, hori, frutu lehor printzak edo aztarnak izan ditzake honek, baina gero badu, frutan freskotasuna, atzetik igual, sagarra, edo, gehiegi olaga loratzen ez den aziotasun bat ere badu joko bat txokolate honek, eta kombinazio horrek ematen dion jokoa da. Testurak eta soinuarekin ere konektatzen dugu. Txokolate betek soinua izateari interesgarria da. Saiatu gara entzuleari hau helarazten alegia. Ni saiatu naiz txokolatearen soinu hori mikrotik gertu jartzen, baina ez da beti ere errexantzuleo, baina bai hortzegoen, ez? Ez da egit kurruska puntu bat, txokolate hauan urtzen saiatzerakoan, urtzea ere pixka bat motelagoa gertatu zain niri, aurreko fuguan edo, beste txokolate etxe honen bestearekin alderatuta, urtzea ere pixka bat motelagoa zen, ez da? Bai, eta gero, kontuan hartzazue, kakao bera dela erratu guzian, kakao beraren esperimentazio maila desberdinak dira. Odan, probatu gulen da bizikoa, kakaoa, azukrea, eta, txokolate ale fin bat amairako produktu gizatuen tableta bat da. Baina berez, hau bada kakao bera, kantitate pixka bat gehiagoan lehen da bizikoa 1,72 zen, hau 1,70 da, baina hori granulatua. Eta horrek erabat iraultzen digu esperientzia sentsoriala, naizta oinarrian gauza bera dugun. Odan, hauek dira oso esperimentatzaileak. Baina txokolatean ikerketa munduan oso onak eta oso kontuan hartu beharrekoak. Entzuleok hementxe ari gara. Zuek diozuen tokiraino eta uneraino, jarraitu behar dugu, Lander? Nik Landerri begiratzen diot. Landerrek esaten du baietz. Landerren eskutan jartzen gara beti. Ez dakit Xabi kontatu izun Landerrek duela aste batzuk kaso egin geniola, egin genuen alako afaritxo bat, bigarren kafeko lagunok eta kolaboratzaileek eta Lander animatu zen berez afaltzera.
Baina ikusi ninduen sukaldean eta ezin izan zuen geldik egon, eta orduan etorri zen da. Ondo pasatzeko momentu. Egia esan ederki ibili ginen, eta ikasi ere egin genuen, nik hiruzpalau kontzeptu txola buruan behintzate atera nituen, eta... Txokolaterik erabili zuen? Ez etzen esan zuen Xabi Urizar gurera etorri arte, hemen hori ez du txokolaterik erabiliko. Bueno, hau ja, dastatzaile profesional bilakatu zaretenez, usaindu eta barna. Berez, gaurko klabea da urtzen uztea. Bai, ikasi dugu zergatik. Eta urtzen utziz, oain txokolatea hasiko zaigu lurruntze prozesu horren bidez gauzak iradokitzen. Hasieran gauza batzuk, gero beste batzuk, eta maiera beste batzuk. Batzutan ez daukat iritzirik, galduta nago baina bizirik, diot nik. Zer dioze? Nik adioz oain probatuet ea zapaian pegatzen den. Eta ez da pegatzen. Hori besik probatzen nahi nez. Eta bai, honek ere oso zapore ezaki. Goxoa. Aldakorra da. Niri uste dut aurrekoaren granulazio hori grazia gehiago egin didala honek baino. Bai, ba naiz frutu lehorrak barruan eukitzearen aldekoa. Eta gehiago gustatu zait, egia da zaporez ederra dela, baina, bai. Gehiago oso interesgarri egite zait industrialarekin konparatzeko. Ezkenen, portzentaje berdina da, biak 170 dira, baina guztiz ez berdina dira. Matizak, bai urtzeko, esan duna ez, urtzeko prozesu guztia, txokolate guztiz diferentea da. Zen hemen matize asko azkazu esau, Rusiar montaña da. Oraindik, nik badut pixkata hauan, sentsazio dut aldatzen jarraitzen duela, Lander. Askieran, geho erdialden etortzen zaizu matiza da bukaerako azidezago etortzana. Nahi horien bukaeran etorri zait lehen aipatu dugun, alea dastatu dugunean, hartzidura kontzeptu hori, pixkat hori etorri zaite honekin, akaso beste iestietan beste atzeman, ez dakit zentzua duen. Azkenen, zu dastatze prozesua, azkenen beti subjetiboa izatea, azkenen bakoitza bere memoria gustatibotik botatzen zu, orduan zutzako jandituzun edo ikustituzun aroma, matiz guztik etortze dizkizu bere garaien. Azken, igual nahi adibidez bukaeran sagar pixka etorri zait, pixkat azido etorri zait, malikoa etorri zaitu da, eta hasieran gozo-gozoa iruditu zait txokolatia, baina igual zutzako gozotasun hori igual erdialden etortze zaizu, pixkat baita zure memoriaren gatikan, memoriarekin botatzezu asko, ez? Gero, interesgarria ere bai, ez du komentatu lazkar batean esanen dugu, linten eta, dozein industrialen eta bintu barren arteko aldeetako bat, eta txokolate bat berehala harrapatzen den aholkua dago, ez? Txokolatea industriala da, edo ez da industriala jo honek 8 euro balio ditu, baina ez dakit hau oso ona den edo zer den, ez? Ira, txokolate beltz batean lehendabiziko osagaia pasta de kakao baldin bada, horrek esan nahi du boleto guztiak ditula industriatik pasatzeko txokolate horrek. Bai, marka horrek segurazki ez du txokolate hori xigortu. Beste handi batek prestatu du, eta niri marka bezala, amaierako marka bezala biali dit, nik moldean sartu eta gero saldu alizateko. Hau gertatzen da, ia beti. Ze topatu barko genuke txokolate batean bintu bar prozesua bertan garatu dela ikusteko, lehendabiziko osagaia gaztelania zagertu da, Habas de kakao, granos de kakao, batzutan nips de kakao, eta horiek esan nahi dutena da norbaitek guk hasieran egin dugun bezala kakao aleak edo babak jaso ditula, dastatu ditula, nola xigortu erabeki dula eta behaiek kontrolatu dutela prozesu guztia. Oda, kalitate kontrol horren bila. Eta ez toneladaka ekoiztean alde, ez? Orduan, karo, hor ikusiko duzue, entzuleok, printzipioz etxea jotzen baldin baduzue eta tabletak kuskusiatzen badituzue, txokolate beltzetan gehienetan pasta de kakao jarriko dula. Ez da beti txarra, oso gutxitan topa daiteke pasta de kakao ona, baina gehienetan da industrializazioan seinale.
bagoaz aurrera, ikusi ditut hemen Lander eta Xabi elkarri keinuka lehenengo hau eta gero beste hau, ez? Ni harina izan zematen ja, zein diren azken kilometrotako bi mendatetxoak etapa honetan, eta hurrengo mendatetxoa da kristal pote batean etorri diren, horrelako txokolate, ez dakit, txapel formadun hauek, ez da? Bai, hauek berez, Perutik ekarriak dira, San Martin izeneko lur eremu batetik. Berez, txokolateak ardonak bezala lehen esan dut, baitu bere uztak, baitu bere loteak, baitu bere jatorriak, finkak, eta horiekin jokatu barra dugu, ez? Txokolateo badago sortua, testu inguru jakin batean. Eta berez, kakaoa eta azukra besterik ez du. Zer dauka honek interesgarri? 182ko kakao kantitatea daukala, eta 118 hori berez bada azukrea. Bai? Dastazazue eta probazazue ea zuen espektatibekin bat egiten duen edo zeuzer desberdina den. Normalean txokolate honek asko, hauts asko arrotzen ditu, ez? Ze ez da espero dena. Jendeak uste du askoz ere indartsuago izan daitekela. Lehenengo tentazio izango zen pentsatzea, patxarra duela, brandi edo horrelako edaririk duela. Gogoratu, inoiz ez du osagai gehiago. Bai, hori da. Ondo da, entzulei gogoratzea. Hori da, harin ez esaten hori, baina jakitun txokolatea eta azukrea, kakaoa eta azukrea dela. Sensazioak dira, eta kotxea berdin gida dezakegu hoian da gero. Hoi da onena, bai alergiko ondako, eta bai mundu guzian dako batez ere. Zeuritzen zaizu, flipatu iten agonek. Emozionatzeko puntu nahi, ja. Hau, bada txokolate bat, baduna oso sensazio laktiko handia. Horrek esan nahi du, jendeak, eta hau gertatzen zait, jendeak galdetzen du, esnerik badu? Osa, nik aldez aurretik bakit intolerantzia arazoak zintzuk dituzten, eta horiek bakarri dakite zein den sekretua. Gero, dastaketa batean askok zalantzan jartzen dute abera hau esnedun txokolatea den, edo ez. Sensazio oso laktiko handia dulako, eta errealitatean badirudi oso krematxua dela. Eta goratu, 182ko txokolate batela, hoi bat. Eta gero evoluzionatzen dualako gozotasunetik, zuegin nora joan zaizue txokolatea badibidez. Ezkerik ezak deskribitzen bai, izan da pixkat hasieran batez ere, orain ez zain beste, baina bai izan zait hasieran alkohol tanta duten txokolate oiek eta hola, eta gero egin zait oso txokolate beltz lasai, eta pixkat bai... Suabetzen joan denaren. Bai, suabetzen juten zait, eta egia da testuran bai egin zaitela txokolateak esneokiko alu bezala, oso azkar urtu zait, oso... bai. Oso atsegina, portzentaia handikoa da, eta oso atsegina, orduan jendeari buruak eztan da egiten dio. Zatu, ostastik ez dutu, horren txokolate finik eta leunik probatu horren portzentaia altutan, ez? Eta gero, badu aziotasun puntu bat ere horatzean dabilena, baina oso modu atseginean, oso modu finean, eta txokolate hau oso maitatua da. Eskenik ustet, ez bazen esan 182ko aztelanik nukela inondik inora asmatuko hain besteko portzentaia duenik, osan eretzat bai izango litzateke. Oso atsegina eta... Bai, hori da, oso erreix jaten den txokolate bat eta gustora jango nuke. Aipatu duzu malikoa, laktikoa malikoaren ondorioz gertatzen dela esango nuke, ez da? Hor badago transformazio bat edo. Bai. Sentsazio laktiko hori ardo batzuetan ere gertatzen da, identifikatzen da. Ardo hauan pastoso xamar bihurtu daitekeen horretan. Zatez leheno kalimotxo aipatu duzu, eta esango nuke kalimotxo batek izan dezaken etxei bakarra dela, ardoak laktiko gehiegi sortzen badu. Kalimotxoa bera ere pixket loditu edo arrarotzen da. Zergatik du txokolateak laktiko hori edo, ez dakit azalpen hori... Bai, hartzidura prozesuan bertan baude legamiak eta bakteriak. Orduan, lehen da biziko, kakao fruitua irekitzen bali madugu, kakao fruitua bera bada, errukbi baloi baten itxura duen fruitu bat obalatua. Hori normalean, matxete batzukin, eta esku jakin batzukin irekitzen da. Zergatik esate dut hau, ze hor dauden mikroorganismo guztiek kolonizatu egiten dute kakaoaren barrualdean esterila zen guzi hori, ez? Eta ze dauka kakaoak, pulpa. Pulpak badu azukrea. Orduan, legamiak hasten dira lehendabiziko 24-48 ordutan, azukre hori CO2an eta alkoholean eraldatzen, ez? Eta hor sortzen dira lehen aipatu dituen metabolitu edo zapore aurrekari naturalak. Eta gero badatoz legamien ondoren bakteria aziolaktikoak.
Eta hor sortzen dira, aipatu ditugun gauza hauekin lotura duten sensazioak edo zaporeak. Batzutan hori eskutatik joaten baldin bazaigu azido butirikoa sor daiteke, botaka gurea edo sor dezakeen sensazio nazkagarri bat. Orduan oso ongi kontrolatu beharra dago zer sortzen nahi den hor, ze itxuraz vigilatzeaz aparte, zaporez ere vigilatu behar dira gauza horiek. Eta gero azetikoak sortzen dira, bai. Fermentazio laktikoaz gain, azetikoa ere badulako. Orduan, alkoholikoa, azetikoa eta laktikoa dira, berez, 3 fermentazio nagusiak, eta hor, sekulako entxalada sortzen da. Baita, politia da bai, hartzidura prozesu hortan ez, Xabik esan duna, bakteriak eta legamia gehien bat, ez diala berdinak Sudafrikan darena edo txokolate honetan justu Perun daren legami basati hortan ez, eta horiek azkenan baita txokolatari edo zein fermentazio hori baita bere presentzia ematio eta asko aldatzeu gero produktu finala, ez da? Hoi da, eta azkenan da txokolatea berezkoa edo berezia egiten duen zerbait, ez? Txokolatea hau ezin da berriz den bezalakoa errepikatu, legami eta bakteria multzo hori ezin delako berriz ere testu inguru berera ekarri. Horrek aldakortasuna ekartzen du zaporean, eta hortara ohitu beharra dugu. Jarri, iriki hori mikro aurrean Lander polita soinu eta. Esan behar da kajak ematen duela disko baten kaja bat izango da listu. Nik ere hasieran nori pentsatu. Inspira dezake musika talderen baten urrengo lana, Naif izeneko txokolate marka bat da. Zen politxa tableta. Lituaniatik ekarria da, Lituanian ekoitzia da, bai? Naiz eta gero kakaoa beste toki batzutatik datorren, eta kefirra ere ingurukoa bertako izanen denez, baina pintu barrak beti ditu bi informazio. Kakaoa nondik datorren, eta txokolate hori nork ekoitzi duen, bai? Marka, esan nahi baita. Orduan, gaur hemen badago, forma bat erregistratua dagona, tetila gazta bezala, hori forma hori erregistratuta dago, txokolate honek badu forma erregistratu bat, bai? Eta, klaro, badu monoziklo bat, pertsona bat gainean, grabatua dago, itxuraldetik txokolateu berriz ere gogoratzeko modukoa dago sortua. Bai, badu are premium nagoaren bintzat itxura hori ez? Hoi da, ordan hori sortzeaz gain, gero dago keferrak iregina eta saltze izut, eta hau probiotikoekin eta nik ez dakizera, gero marketingak mirariak ite ditu ez. Egia da, txokolate honek badula zapore oso berezia fina eta, goxoa, kefirrakin egina dago. Horrek ja lotzen zaitu beste txokolate mota batekin. Eta probiotikoa ipatzi zut eta ez dut gaina zaintzen egin naiz. Eta, ez da hau txokolate dela, beste guztiak bezala, baina begira da datzen badiogu, gutxiagokin askoz ere sensazio gehiago, experimenta itzakegula, ez? Orduan, dastatuko dugu, ez da? Ados, bai. Zeinek izan nahi du hau banatzeko plazerra. Landera, ondoari zinen Lander. Hau azkenekoa danez. June, zure dagokizu. Ez. June, zuk esan duzulen... June, venga. Agian, edo zuri egin dizute keinua hau aipatutenean, ez? Igual zuk egin marko zenuke banaketa. Eske... Responsabilidad, ondila. Artelan bat txikitzea bezala da, ez? Baina, artelan hau jan egin behar da, beraz? A ber... Ez dakitzen bateko zatiak egin hemendik, eske asko dira. Banatzen. Ez dira sobratuko. Hogei ja eruntza? Bai, orditik egin hori inigo eta ingo dugu bien artean. Bain, izerdiaren azetikoak ere norituko ditugu, Hola, esku... Hau erditik egitea oso zaila da, Indut kaka. Oin begiratu, kolorea berez... Desberdina da. Usaia... Gazta ez? Gazta iriki gabea gainera, zalak usaina daukanean. Eta, gorrotxategik badu, keztatutako esneakin egindako txokolate bat, eta hemen azkenean ikusiko zen nola, esnedun txokolatea den, baina honekin bagatoz aldarrikatzea esnedun txokolateek izan ditzaketela kakao kantitate oso altuak eta esne bikainak. Ez bakarrik gozoki modura dastatuko den karamelo bat baizik eta hau ere gurmeta da. Ahotan oso fina, oso iradokitzailea, bomba ikaragarri fina eta polita. Oso nahi asko gustatzen zaitau. Bai. Wow.
zeritu zaizue. Wow. Eske badauka gaztatik Horren ere. atzean. Bai, hori da, Bai, zaporean osea, ere nabaritzen ez dakit gazta zehazki baino, bada hor ikutu moduko bat. Bezala. Nik pixat emozioaren mugan, bai, wow. A ber, bai, honi hitze jarriko izkiot, Xabi. Bueno, azteko inondik inora espero ez duzun Zapore festa bat hauan. Erabat atsegina, esango nuke batzutan komplexutasunean, Zapore batzuk jendeari egin dakizkiokela ezer oso, gogor, mingots, erabat atsegina. Baina bai, kerik gabe izan da ere lehen kea aipatu duzu eta horrek sugestio puntu bat akaso sortu dinan, ke puntu bat badu, ez Idiazabal keetuaren azalaren usain hori eta Zapore puntu hori. Eta bai, pixat ardia datorkio txokolate honi. Bai. Imaginatu, ze aventura experimentatzen nahi garen, txokolateari urtzen uzten digularik bakarrik, Pentsatu, hemen niekin dagoen jende honek ez du entrenatu. Gaur, begira daldatzekin bakarrik, biaz zenolako esperientzia desberdinak sortzen nahi zaizkizuen zuei. Eta ja trebatuko bazinete, oandik ere, desberdinagoa izango litzateke, hobea ez dakit, baina, karo, honek irekitzen nahi digu leio berri bat, eta txokolaterik bikainenak ere, beste modu batean begiratu barraia, eta hola hartuak izateko ere pentsatuak dira. Ze honen atzean badago sekulako lana. Horrotxate egipatu zulen, badira beste inbeste, baina Rafak hemen, urtetan egin du lana, traiziotik abiatuta, baina modernitatean ere sartu da, holako txokolate proposamen berria sortu. Baina Rafak badu bere txokolatean tabletan erdian kakao alde bat. Bai. Horrek hezkuntza aldetik suposatzen duena da, konektatzea txokolate tableta hori bere jatorriakin, hau da. Txokolate hori ekoitzia izan da kakao ale hortatik abiatuta. Horrek sortzen duna iradokizuna eta ikasketa bada barbaridade bat. Ze da, nik ezagutzen duan lehen da biziko hori egiten. Eta txalo egiten dioten mendik, aparte nire laguna da, baina egia da, poz-poz jarri nintzela, ze nik unibertsitatean bai eskolak emate ditut, eta, karo, hezkuntzan aldetik, segulako materiala. Guk erasko maite dugu Rafa Gorrotxategi, pentsa, nik inauterietan mozorroa Rafa Gorrotxategi bera aukeratu nuen, eta arekin daukat argazkia. Komentatu genuen, ba? Bai. Eta txokolatea egiten pasa nuen inauteritako egun hori guztia. Ez akaso nahiko nuken mailako txokolatea egiten, baina txokolatea egiten. Uste dut hau dena interpretatu eta lurrera jetxi behar dugula, akaso bigarren kafe bateri hartu beharko dugula Xabi Urizarrekin, kakao tasting, haren marka edo esango dut, edapenerako erraminta, Instagramen eta saretan horrela topa dezakezue. Xabi, placer bat izan da, placer sensoriala, placer divulgatiboa, ezagutzari dagokiona, asko ikasi dugu, eta, dagokion arduragatik, Lander Kornago zuri ere eskerrak, gaur Xabi gurera ekartzeagatik, aspaldi aipatu zen igun, hori gure planetan zegoela, eta ikaragarri, Xabi, mila esker benetan. Zubei, ni ikaragarri kustora goten naizolako tokitan, eta euskaraz baldin bada, oendik ere, hobe. Orduan, mila esker guztioi, ni ego naiz gustoren, nik usteot, ni ego naizela gustoren. Ez dakit banik, gu ez ote garen guztora egon, Juneeneko. Ni ere... Ja, ez dakit bazkalduko dudan, hau dena janda. Bai, Zapore hau, Entzuleok enbidia asko emango genizuen, sentitzen dugu, maite zaituztegu, baina zuek baino gehiago, akaso maite dugu txokolatea badakizue. Entzuleok azalpen ez izu eman, Lander Garro etortzekoa zen gaur, baina gaizki ulertu txiki bat izan du, ark eta biok, eta ostegunen izango da gurekin, hori adostu dugu, aurrez aurre hemen gurekin izateko aukera genuelako, eta horrexegatik atzo txokolatearen inguruan egindako bigarren atalau
gaur zuekin elkarbanatu dugu, baina gure itzorduari utxegin ez diona, gure hurrengo gonbidatu eta segituan aurkeztuko dizueguna. Buelta batzuk egin ditu, bigarren kafe honen bueltan, ez pentsa? Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Iaz Bizkaian ospatu zen eta aurten EUP jaiak Gipuzkoara egingo du salto. Apirilaren 24an Donostiako kampusean unibertsitateko komunitatea eta herritarrak elkartuko ditu egun osoko egitarau batean jaiaren inguruan gehiago jakiteko Leire Berasaluzek Gipuzkoako kampuseko idazkari akademikoak gonbidatu dugu bigarren kafeko laborategira. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera, Leire. Egunon. Bueno, aurreko astean Goiurezi Zarandia lankideak Saharar errefugiatu kanpalekuetan aste honetan dagoenak esan zigunan lotu dizuete EHUP, EUP jai horren inguruko entrevista eta badator eta hor jarri zuen da Leire Berasaluze. Leire Berasaluze letu izango da, bai, da, hala. Hori ere, baldeu pentsatu genuen Leire Berasaluze gurera ekartzeko arrazoi asko topa genitzake, eta topatu izan ditugu iraganean, baina iraganean gure galdera ofizialak ez ziren oraindik gurean, beraz Leire egin egingo dizkizut, gonbidatu guzti egiten dizkigun bi galdera. Bi galdera hauetatik bat aukeratu behar duzu. Bueno, biak aukera ditzakezu, baina exigentzia da bat behintzat aukeratzea. Eta galderak honela diote, bata, nola visualizatzen duzun zure funerala. Hori da, bat. Wow. The first one. Vale. Ja hori nahi duzu. Ja, hau da, baina niri pasatzen zaiten, jatetxe batean, hasten zaizkizu, kartaz kanpo daukagu eta lehenengo gauza esaten dutena, hori. Eta gero ja beste guztia zuten zuen. Eta Leireri gauza bera pasazaio, baina bigarren galdera da. Zinema zuzendari bat baletor. Eta esango balizu, Leire, nik zurekin pelikula bat egin nahi dut. Baina, pelikula horrek kontatuko du, oinarri izango du zure bizitza, baina ezin dut zure bizitza kontatu osorik. Aukeratu behar duzu zure bizitzaren pasarte bat pelikula hori edo gidoi hori nolabait kokatzeko. Horrela izan da, ze momentu aukeratuko zenukeen da galdera. Wow, lehenengo galderakin gelditzen naiz, zeren oso konektatuta dago abesti honekin, ez? Justuki eta ematen du oso crossover polita indezutela zakit propio norbetik Ez zegoen crossoverrik. Izatez erabaki dute momento eritxeño, 2 segundu lehenago, hau izango zela kantua, Leire, zizu bezorik esango. Ados, orain urte batzu gainera sanion lagun bat ijo, oso gazteilko banintz eta zu oraindik bizirik bazaude, gustatuko zaiten broken guztia eta ibilbedi etortzea abesti hau abestera nire funeralean, kiliki freskok Animal Crossing kantatzea, eta aita eta tapi bizirik baleude, ezinezko amodioa jotzeko, ere bai. Oso polita, baina ez da dila gertatu, Ez da dila gertatu, baina ze polita, bizu. Bueno, ez da dila gertatu, hori ez dugu nahi, baina eriotzari aurrez aurre ere begiratzen ikasi behar dugu, eta jakin zer nahi dugun gure eriotzaren aurrean, horregatik egiten dugu galdera hau, eta ez da kasualidad, Giltzapean bildu duzu ahotsa. Egia esan orain arte nuen pentsatu, baina Broken Brothersen arreglo honek, konponketa honek orain bat gararen gainean, badauka pixkat funeraletik ere. Bai, noski eske beraiek azkenean second line bat egiten dute, ez? Eta hori New Orleansetik, zuek egonak zaudete gainera, ez? Bai, ni bintza bai. Bai. Azkenean da funeral bat eta ondoren egiten den festa hori, ez? Dixieland musika guztiak pixat hortik edaten du, ez? Eta hemen badago. Bai. Tira, ondo erantzundako galdera eta espero dugu ez gertatzea, baina gertatuko balitz badakigu zer nahi duen Leire Letuk. Baina Leire Letuk gaur ona iritsi da Gipuzkoako kampuseko idazkari akademiko bezala eta tira, eneko EUP jaiaren inguruan entrevistatu nahi zuen. Hori da.
Lehenik eta behin galdetu nahi nizun, zergatik erabaki zenuten EHUrentzat jai bat antolatzea. Behar bereziren bat erantzutea zen helburua edo besterik gabe sortu zen gauza bat izan zen? Nik uste ez dela besterik gabe sorturiko gauza bat, baizik eta EHUrekiko atxikimendu sentimendua pixka bat areagotzeko eventu bat nahi genuen, ez? Eta aurreko urtean Leioan lortu zen kriston eguraldi txarra intzun, eta alare milaka pertsona bildu ziren bertan, ez? Eta horregatik erabaki zen ibiltaria izatea festa, ez? Kampus bakoitza zeharkatzea urtez urte. Beraz, iaz Bizkaian esan dezute ospatu zela, eta zerbait aldazu dezute aurtengo ediziorako, Gipuzkoan ospatuko denerako? Ez dakit zerbait aldatu dugun, baina bai errektore ordeak bai nahi zuela txupina bota. Bai, koete eta guzti, ez? Eta hori behintzat bai sartu dugu programan, ez? 12etan hasiko da EHUko abesbatza, EHUko abestia edo himnoa abesten eta bar, eta ondoren txupina botako dute informatikako fakultateko dekanorde batek, ikasle ezberdinek, zeren aurten 50 urte betetzen ditu fakultateak berak, eta baita ere errugbi taldeak lehengo urtean brontzea lortu zulako Espainiako interunibertsitateetako txapelketan. Leku asko naromadu buruan, egon ginelako, izan ginelako. Eta nola antolatzen da olako jaien bat? Irakasleak eskatzen diete ikaslei ez dakit laguntza edo besterik gabe egiten da proposamen bat eta nahi duena joaten da edo nola sortzen da? Nola lan egiten da? Bi deialdi horiek egin ditugu, alde batetik ideia lehiaketa bat egin genuen. Entzun nahi genituen ikasleen ideiak nola irudikatzen zuten festa bera, ez? Eta askok programa bat bezala baita ere bidali zuten. Eta programan bertan adibidez bai agertzen ziren Iratzarre Romeria eta DJ Fresa Morango ere. Ez, orduan, hori euskarri hartuta eta ikasleak entzunez, eta, edozein langile entzunez, festaren programa antolatu dugu horren arabera. Bai. Orain programa ipatuta, errepaso bat egin nahiko nioke programari, goiti bera, eta, eguna hasiko duzuek goizeko 11:30, ordundik aurrera, pintxoak doan egongo baitira, txosnetan, eta baita EHUren Tuna distrito. Bai, hori zer da? Zehaztu duzen ezak, Izan ziteken sushi taberna bat, Tuna distrito. Baina uste dut beste giro musikal batetik dator. Beste giro musikal batetik dator, orduan, unibertsitateak badu Tuna talde bat, eta, bertan egongo dira alaitzen, lehenengo tragoak hartzera joaten dana txosnetara, pintxoa doain, zeren, eskatu diegu kampuseko taberna guziei, 100 pintxo ekartzea taberna bakoitzak, eta orduan lehenengo tragoarekin, pintxoa doan izango dute. Txupina hasi aurretik, behintzat, eta, pintxoak amaitu arte. Noski, pintxoak amaitze baldin badira, orduzkerotik, ezingo da, pintxo gehiago jan. Txupina ipatu duzu, 12etan izango dela. Hori da. Eta gero ondoren EHU abesbatza? EHU abesbatza tartean egongo da eta aurretik ere. Orduan, abesti pare bat 3 abestuko dituzte, pixkat bertsio txikian etorriko dira, zeren, goizeko 12ak dira eta jende asko lanean dago. Orduan, ez dakit 30 pertsona inguru bilduko diran EHU abesbatzakoak. Eta ondoren txupina bota bezain pronto, ondo ezik elektrotxaranga hasiko da kampusa zeharkatzen. Eta kampusa zeharkatzen, baina beste eraikin batzuetara, edo kaletan zehar ibiliko da, edo besterik gabe kampusean bueltaka? Kampusean bueltaka, bai. Eta herri kirolak baita daude? Hori da. Ordu berean? Baita kampusen egongo izango dira? Bai, justuki Unamuno plazak baditu bi zelai handi, ez? Eta zelai handi batean egongo dira txosnak, eszenatokia eta Tuna eta elektrotxaranga hueltaka, eta ondoko zelai handian herrikirolak aldi berean ikasle, irakasle eta jende asko abuntatu da bertan parte hartzeko. Sokatira egongo da, aizkora egongo da, harria altxatzea egongo da, hori pixka bat danetik. Iunago zerua, merke egiten zaizu
Gero, ordu bat erdietan unibazkaria izango da. Bazkaria, bueno, ja pentsatuta dago zer izango den, edo bada bakoitzak bere antolatu behar du, edo nola izaten da bazkaria hau? Bai, hasiera batean nahi genuen izugarrizko herri bazkaria antolatu, ez? Baina, beldurrez batez ere jende asko animatuko zenarekin, bueno, guk unibertsitate bezala jarriko ditugu mailak eta bakoitzak bere bazkaria gestionatu dezan. Bai, unibertsitateko kampusetan bokadillo ezberdinak edo erosita, edo etxetik ekarrita, edo baita ere bi food truck eukiko ditugu bertan ekotalo, Alkizako Julenekin eta Goia hamburguesak. Gero Iruretan egongo da, ni zizurkildarra naiz, eta zizurkilgo festetan beti dago zerbait esaten duten haua. Melokotoia. Hau da, melokotoiaz gain, egoten da bingo musikatua. Bai. Eta ikusi detenean esan ez, eharra izango hau. Bai, ikasle askok ere eskatzen zuten bingo musikatua, ez? Eta orduan, bombilla piztu zitzaigun zangen joa. Zein hobe, Alespadilla baino. Ez? Orduan, badakigu Alespadillak San Bingo musikala izeneko showa eskaintzen du, pixka bat bingo musikatua, gehi karaokea, eta batez ere jendea animatu dadin, ez? Eta hori, Alespadilla eukiko dugu, eguardiko 3etan. Eta gero, ondoren arratsaldeko 5 eta 4 Brillet musika taldea egongo da, 6:30 Iratza Erromeria, eta 8 eta 20 Fresa Morango, hau da, arratsalde guztia, musikaz beteta, dantzatzeko eta kantatzeko prest, ezta? Hori da. Eta, nik galdetu nahi nizuke, orain, badagozuk, egitarau honetan gauzatxoren bat esaten dezuna, nik hau benetan ondo pasako dut hemen, edo badago zerbait esaten dezuna honetarako gogoa dukat? Nik uste gogo gehien daukatala, ja Fresa Morangorako, zeren orduan ere eginkizunak bukatuko dira antolakuntzari dagokionez. Orduan, hor bai, gozatuko detela topera, nik usteet. Baina egia esan, Alexen showa ikusi gabe nago oraindik, eta gogo asko daukat bingo musikaturako ere. Datorren urtean, Arabara egingo du jauzi jaiak, aholkuren bat emango zenioke, antolatu beharko duenari, edo... Denbora zibiltzeko, ez? Horrelako festa, naiz txiki naiz erraldoiak antolatzeko denbora, planifikazioa behar da, eta batez ere denborakin hasta deitezen. Eta orain, azkenengo galdera bat, eta agian pertsonalago izango da, zuretzat festa batek edo jai batek ona izateko ze behar du? Nire ustez ambientea. Pertsonek berak egiten dugu jaia jai. Orduan, jendearen implikazioa eta umore ona, besterik gabe. Leire Berasaluzek Gipuzkoako kampuseko idazkari akademikoa. Eskerrik asko zure denboragatik eta azalpen guztiengatik. Animatu nahi ditugu gure entzuleak apirilaren 24an Donostiako kampusera hurbiltzeko eta bertan EUP jaietan parte hartzera gonbidatzen ditugu. Eta, zuei sorteriko berena, opa dizuegu ostiral honetan, jaia ahalik eta ondoen ateratzeko, eta baita hemendik aurrera aterako diren aitorreko den denarekin. Eskerrik asko. Horritu zaitzaket indarrik gabe. Barrabean xuabe amaituko dugu gaurkoa, Leire Letu kamiseta hori dakar jantzita eta ezin bestean horrela xagurtu behar genuen, Leire. Eskerrik asko. Julen Goikotxe Arbegozo, datorren aste artean ikusiko dugu elkar. Ondo ibili. Eneko, zu bihar ikusiko zaitut hemen? Ni bihar arte. Entzuleok, agurtzeko ordua dugu informazioaren txanda orain bigarren kafearen ostean hemen naiz irratian. Bihar gu berriz ere hemen izango gara eta gainera Maren izango da gurean elkarrezketa akustikoan. Balitik genuen gogoa, kantari bizkaitarra gurekin izateko eta badakizu Urruti Xamar bizi dela, hor beti bueltaka gure Euskal Herri hontara eta Bartzelonara bueltan eta tira orain honetan baliatuko duguaren presentzia gurekin izateko. Leire Letu, zaindu asko, laizter arte. Eskerrik asko, agur. Begiranago begir
Keep Calm and bigarren kafea. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Keep Calm and bigarren kafea.